beti da ni gustatu izan duna kirola egia esan, eta txikitatik praktikatu izan dut. Bino batez ere futbolin hasi nintzen gutxi gora bera, DBH nola, ikastolan beti biltzen ginean jolas garaian bai pelotan, bai futbolin. Neska gutxi izaten ginean mutilakin ibiltzen gineana, bai bi kiroloitan. Bino poliki-poliki animatu ginean geozta gehiago biltzen ginean. Eta halako batin urte batin animatu ginen Xenistebanetako futbito txapelketako talde bat ate genuen neskan artean, bazakit, 10 bat juntatuko ginen, DBH baten 13 bat urte genitula. Esku pelotani 12-13 urte nituela hasi nintzen, auzoko pelota eskolan, mutil guztiekin. Jadinak aurrera ginala fisikoa pixkat aldatzen dijoa eta mutiletan ja nabaritzen zen indar gehiago zekatela eta nien nintzen iristen beraien maila horretara. Orduan, ez zegoen oraindik nesken talderik sortua pelotan ibiltzeko eta ez nuen etorkizunik ikusten da. Jende guztiak esatezian etorkizunik ez zegoela pelotan, palara pasa behar izan nintzen. Eta pala ni baino helduagokekin aritzen nintzen, hasi berriak zirenak eta aspertu egiten nintzen. Eta orduan, futbolera pasa nintzen, bertan nire kuadria guztia zegolako eta... Historia sokatira 16 urte arte ez gaitzuztela bereizten txapelketetan neskak eta mutilak. Orduan, 16 urte arte denak joan ginen elkarrekin eta horri izan genuen taldeko neskok lehenengo oztopoa sokatirarekin jarraitzeko auzoan gertatzen zen historia zen mutilen taldea existitzen zela, baina neskon taldea ez zen existitzen. Orduan, kirolau jarraitu nahi bagenuen egiten, sortu bar genuen nesken taldea auzoan ibiltzeko. Eta kontaktatu genuen ibilitako jendearekin, hasi ginen hitz egiten, ez dakit zer, eta urte baten biren buruan lortu genuen taldetxoa ibiltzea eta ja txapelketetan hastea sokatiran. 4 urte darama Atrubisan jolasten. Egitza esan da lehen hasi behar nintzen, baina nekan estigma soziala edo errubisari lotzen zitzaizkion ezaugarriak edo balioak ez zetorren emakumeekin bat egiteko eta berandu erabaki nun jolastia. Lotzen da agresibitate batekin, baina gero nola jolasta desafiozuk agresibitate kontu bat izanez, ez? Beti da hori balantza moduan, emakumea agresibitatea nola, ez? Eta erabakitzen da ben emakumea errubisan jolastia, lotzen da, marimatxos, eta pasatzen diaz beste aldera, baina ez estigma positibo batekin, ez? Beti da negatibokin, beti da izkera negatibokin erlazionatutako esaldizak edo hola. Diferentzian detaile txikitatik hasten dira azkenean, ni adibidez, entrenatzean animatu izan dut, hain dela gutxi pare bat aste nintzen mutil batzukin futbitoko futbol solan jolastea partido bat, lagun arteko batzun beste importantzeiek. Eta hor bertan abaitzen zu azkenean zure kontra dijun mutil horrek ez dula berdin jokatzen mutil baten gana jun defenditzea bat akatzea berdin zait, o zure gana jun, hau da. Beste jarrera bat du, ahulago jungo da, o ez dizu indar berdinakin sartuko. Ni dakat anekdota gaina txikitakoa hemen, berez ni nengoen klubean apuntatuta, baina lagun batekin jolasten nuen txapelketatxo bat hemen klubean egiten dena, Antugoko klubean, eta bi neska ginen jolasten ari ginenak, eta irabazi genien 12-11 beste bikote mutil bati, negarrez bukatu zuen horietako batek, neskak irabazi geniolako, hor pospozik koparekin bera aurretikan. Baina horrelako mila edo banan jolasten egon hemen ere mutil batekin irabazi, justo familia guztia etorri bera ikustea eta komentarioak entzun, neska, ez dakit besteak gaizki hartu, neska izate utxagatik eta irabazteagatik ja bera gutxiago sentitu edo ez dakit, holakoak. Bai gure ekipun kexatu izan dugu, askotan eman izan zaizkiotela gure edade pareko dauden mutil ekipuai, igual entrenamentu ordu gehiago, o komoduagoak diena, behaiei egokituagoak daudenak, aldiz gure orduak igual ez diain komoduk izan gutzat, o egokitu inberri izan dugu hori eta bai unibertsitateko ikaslea galako, o lana dakagulako, o beste zenbait arazongatik eta senti hortan bai ikusi izan dugu gara batzutan atzetik edo mutilan atzetik egia esan. Dana mutilentzako neska etorri entrenatzera, jokatu nahi zuena eta irabazten bazu ondo eta galtzen bazu ez? Baina, sartu zanean emakumea entrenatzia eta sartu zanean direktiban, eta direktiba zian danak ia mutilak, ez?
hori hasi ziren gauzak aldatzen. Eta ontxe bertan, momentu ontxe bertan, guk dazkagun baldintzak mutile dazkate. Gero bai txapelketetan eta hola, azkenan nabaritzen da, federazioan ibiltzen den jendea eta herri kirolen sokatiren munduan, gehiago direla gizonezkoak orduan. Bai, ez gauden presentzialki hor fisikoki hainbeste espaziotan, gero nabaritzen duzu zure iritzia txapelketetan eta gomak aukeratzerako orduan edo noizbait bai da itzozketa dena, baina ez bada ikusten duzu eta ikusten duzu material hoberena koinziditzen duela beti mutilen txapelketetan. Kasualitatea, esaten dutela, baina bueno, ez dakizu oso ondo hori askotan zer den. Bala gutxi torneo bat atera zen, torneo lehiaketa bat, kondizio berdinetan, gizonek 8.000 euro irabazteko aukera zuten, lehengo postuetan geratzen bazien, eta emakumea zaztekaten ez ebez. Eta ez gunen hartu azkenean. Esperientzia bat izango zen, jokatzia Frantziakon artean talan, baina ez genuen hartu. Onartzia zen, kondizio horiek onartzia, eta kondizio horiek sustatzia, eta hurrengo urteetan edo tal, gauza horiek errepikatzia, eta hobe da, frenatzia gauza horiek. Nik ikusten dut, iristen garela 14-15 urtetara eta nesko korokorrean kirola uzten diotela beste gauza batzuetan ibiltzeari, eta gero sokatiran gertatu dena da emakumeak iriste adin tarte batetara izan nahi dutela ama edo dena delakoa, eta orduan kirola utzi behar dutela ere bai, zaintzagatik aurra, orduan. Txiago sentitzen zera, ez zera gustora aritzen, ikusten dituzuenak mutiak direla eta zuzera bakarra pelotan aritzen dena, ez dakazu referenterik ere ez pelotan aritzen dena, eta nik uste hori neska gaztentzako asko egiten dula. Azkenan ez baduzu ikusten heldurik edo hor referente bat dezuna pelotan aritzen dena, ez dakit, ez duzu ikusten jarrekotasunik eta ja etxitzen duzu. Egia da, neskak urtetik urtea gutxi jogala jarraitzen dugunak, hau da, ez do konparatzek kirol elkarte honetan dauden mutil kopuruak neskanakin. Eta nik uste dela, jendia una de dos, izatena oso ona o lotxa daka orduan. Ez eta txarra izan, kiberko denuke, botere hori edo, almen gure bai jarraitzeko. Sokatirak eman didana izan da, bai alduntze batean lagundu nahuela, ze azkenean neska eta gainera nahiko gazteak ginen taldea osatu genuenean, eta espazio berrietara hurbiltzen zinen, kalera ateratzen zinen, egon bar zinen hor publikoaren aurrean, eta horrek azkenean eskatzen du zure gainere alduntze bat eta ateratzea orduan. Nire sokatirak eta nesken taldeak asko eman dit nire bizizan ikusten. Futboletik ere bai, esan bezala asko gustatzen hau kirola eta da. Futbolak ematen nahun gauza honetako da talde jokoa dela orduan. Taldiak asko aportatzen hau, bakarrik gehiago kostatzen zait kirola egitea. Eta hori gustatzen hau asko elkarrekin entrenatzea, azken finean entrenatzen zuen bitarten beste batekin harremantzen za, beste 15 justu ingurun hitz egiteko, jolasteko, dena denako. Neska kirolariak geranak azkenean denak militantzia bat egiten ari gara. Badakigu agian gu ez gerala iritsiko ezer importantea izatera ez da ezer, baina gure ondorengoei bidea irekitzen ari gera, eta iruditzen zait azkenean alduntze bat dela. Frontoiak ere gure egiten ditugu, frontoian ere presentzia hau daukagu, eta gerra ematea, eta nahi duguna egitea azkenean, libre izatea nahi duguna egiteko.